Itxita izan diren atea ugariak zabaltzeko bidea izan gara. Gutako bakoitza bere txikitasunetik. Emaniko urrats txiki bakoitza bide egiteko bide izan delako. Esperantza hitza gure elkarrizketara itzuli da. Urte luzeetan giltzapean baiturik egon ostean. Elkarlanean jarraituz gero etxera bidea gertu egon litekeenaren itxaropenan. Horretarako pres gaude aspaldidanek. Urratsak ematen jarraitzeko unea da. Konponbidearekin eta benetako bake baten aldeko konpromisoa erakutsiz. Salbuespena lege den bitartean oraindik giltza ugari astindu behar ditugulako. Bidegurutze berri baten aurrean gaudelarik hasitako pausuei jarraiki atariraino bide egiteko unea da. Jarrai dezagun ba ateak zabaltzen. Salbuespenari ere zirrikitu oro zarratzeko. Etorkizunaren atea zabaldu eta iragana zarratzeko giltzarria gara. Datozen egunetan ere milaka giltza jarraituko dugu. Ta astinduko ditugu giltzak kalean, ikastetxeetan, fabriketan, erakundeetan. Eta giltzen olatu bihurtuko dugu Bilbo urtarriaren amairuan. Norabide horretan, Durangoko azokaban bat egin duten hainbat kulturgilerekin batera deialdia luzatu nahi dizuegu. Urtarriaren amairuan, Bilboko kaleak konponbiderako, elkarbizitzarako eta etxerako giltzez betetzeko. Mi esker guztioi, Bilbo ikusiko dugu elkarri.